Hurrengo atala. Zenbakien deskomposizio polinomikoa. Hori bai itxarraroa, ezta? Baina badakizu zer den oso ondo. Adibidez. 4.572 zenbakia. Guk badakigu deskomposatzen, ezta? Nola? Bueno, adibidez, 4.000, bai? Gehi. Joan egiten zuk kuadernoan, 500, gehi, venga, bai, badakizu? Bai, 60, eta 2. Bale, orain, ikasi dugun gai berri honetan, berreturak erabiltzen ditugunean, 10 zenbakiarekin, edo atzo ikasi genuen bezala, berrekizuna 10 denean, hori gogoratzen baduzu, erraz egingo zaizu hau itzultzen, ezta? Begira, 1, 2, 3. Bai? Zenbat izango da? Alde batetik 4, gero, bider, beti bider, 10, 1, 2, 3, berriro. 4 bider 10 berriro, berdin 4.000. Bai? Pentsatu zukurrengoa, 500. Alde batetik dago 5, eta gero 1 eta 2. Pentsatu duzu? Bai? Konprobatuko dugu. 5, bider, 10, 1 eta 2. Berbi. Edo nola esaten zen, bai? 10 karratura jasoa. Eta aurreko ere, 10 kubora jasoa. Venga, 3. Hau erreza da. Alde batetik dago 6, bider, zenbat aldiz dago? 1, 10. Izango zen berbat, baina ez da ipintzen. 1 bakarrik denean, ez da ipintzen. Zergatik? 10 behin bakarrik biderkatuta da 10, ez dauka besterik. Eta 2, 2. Zelan deskomposatu aldugu beraz zenbaki hau? Ipini aldugu. Adi, 4.000, 500, eta 62, berdin, gogoratu esan ditugunak hemen. 4, bider, 10, kubora jasoa. Gehi, 5, zelan esan dugu, bider, 10, karratura jasoa. Gehi, zer gehiago ipintzen dugu? Pentsatu, eta egin, bale? 6, bider, 10. Gehi, 2. Bai? Hau da gure deskomposaketa. 4.572 berdin. 4, bider, 10, berriro edo kubora jasoa, gehi, 5, bider, 10, berbi edo karratura jasoa, gehi, 6, bider, 10, gehi, 2. Hori da gure deskomposaketa. Saiatuko zara orain egiten zuk bakarrik beste bat?